erabakitzen zuen biria segi, zu zan horta iristeko, hemen proposatu dira batzuk. Autoindagazioa da, nahi zunerara, barrura, halako egoeratan, eta ni hor, non noz? Ni non noz? Non noz? Begitan noz? Ez, begiakin ikusi jut. Garunin noz? Ez. Lepuan noz? Ez. Lepuaz ohartzen naz, garunaz ohartzen naz, begitaz ohartzen naz. Eske, ba naz, bino enoz, eske hau dena ilusio bada, dena mentea da, esateute beste batzuk. Bitu, zientzilariak bat ustela aparatuk, teknologia, tope no teknologia. Oandik ez dakiten ondo gue kontzientzia. Ez dia iristen horta. Zeba, aparatu ez da berbezain fina, edo eski aparatuk mundu fisikoko kontu bakarra lokalizatzen jo igual. Energiare lokalizatu ezake, eta ez dute lokalizatzen. Ez dakiten ondon. Bino gizaki guztiako hartzen ga hortaz. Zutaz ohartzen zanin, egoera estable batin, egoera egonkor batin zaudela konturatuko za. Beti. Hoi da zorion egoera. Zu zoriontxoa za. Beti. Benetako zu. Oan. Etzanin zoriontxoa, eke hoi ez da benetako zu. Hoi da, zure ume garaiko gala baztertu asentituz nala eta hoi piztu da, eta hoi bia izabizitzen berriro, bueno, jo nondik izabizitzen hoi. Bai, mina gorputzin setitzen zu, pentsamendua dena pizu zaizu dena, zutzat egila da. Ja, mino, bakizu ez dela. Zu badakizu ez dela egila. Egila, baliz bezala bizitzen eiza, bai, noski baietz. Eta gaina bihotza taupada azkartu dira edo arnasa hasi zaizu, antxeda dira bizitzen, no? Naizuna, noski baietz. Bai. Ja. Zure zu hortan zaudenin, olako egoerak bizitzen itzake, lasai. Badakizu, konturentzat, gorputza hasi dela muitzen, zu beste puntu hortan jartzen zanin, zoriontxoa za, eta zure gorputza ez do guztua. Eta zure mentea den aztoratua horren ez dakit zein goiot, zure zu horrei kaso edo oain arteko programai. Eta hasiko da, poliki, desmontatzen. Zu konturatuko za, nola digun desmontatzen. Nola ohartuko zaontaz. Poliki zure zoriontasunarekiko sentsazioa ugaritzen jongo da. Denbo gehiago mantenduko za zorion egoera hortan eta eunin zehar gehiotan. Zeo zein behar da hortako? Bai. Barrua galdekeon. Zu kanpun nahi zunein, izan zaitezke munduko personik aktibuna, bilera gora, eta gize, hoi dena intzen ezake. Horrek ez du zer ikusiik. Kanpoko mundua, mundu bada. Zure barrukua, zure egila da. Zure gorputzen bizitzen zu. Kanpun agilan, ez dakit, ekitaldi irrifartxo bat grazia mate izun zehose ikusten izan, barruan ez pasaude ongi, alperrediak, apako txiste guziak. Zer da realidadia? Hirugarren dimentsiun kanpokoa, zu bizitzen izana barrukoa da. Proposamena, barrua ikasoin, erne barrua. Zu barruan zoriontxoa za. Ez pasa pertsibitzen zoriontxu bezala,
Bueno, oandik etza iritsi, zu zanorta, ni badakit zu zoriontsoa zala barruan. Bai? Ni badakit ni zoriontsoa nazala barruan. Kontuz, horrez esan du, egun guztia zoriontsoa duten azala. Ez, nire aserretzena, noski. Nio leheno aserri girauten baziten, pues ez dakitzen bate egun, hilabete urte ez dakitzer. Oan, pues pixka neburu azparra jaut. Eta aserretzen azenin, onartzen dutenin aserria, orduan tazkarru onartzen dutela, peia esatu, bueno, vale, ongi do, venga, a ver, jarri, ze pasada. Ze pasa, ze gertatu zait. Nondik aserretuna, zertako aserretuna, zertarako aserretu naz. Konturatzeko, oandikan biktima historia rentabilidadia atetzen jotela. Mimu jasotzen jut, nik arrazoia utela demostratu nezake, olako gauzak. Bueno, miserioi denak bizi ondoren, iritsiko za, zuzan horta. Zu askotan askotan konturatu za, zu zala. Momentu hoitan beti zoriontsoa za. Eta ez zu ezer ber, izan diteke euski izpi bat ikusi zulata, konektatzen zaitu zure zu horrekin da. Wow, zer da hau? Lore bat, txori bat, ez dakit, momento bat, mikrosegundu bat. Momentu hoi, dena galditu izan bali bezala. Dena geldituko bali bezala eta zer da hau? Oizazu. Badakizu. Agian entrenamendua falta zaizu. Konturatu gabe entrenatzen dugu gure mentia, gure zu hortatik atetzea. Zu hortan jartzen zanin, ohartuko za, probatu, jartzen zanin mentia seitun aterako da adibidez. Bai, oidena oso bidomino, haizu, hau inbertzu bestela ez da, seitun hasiko da, planifikatzeko aitzakiakin, zu hortik ateratzen. Ikasketa bada, hola da, Zure zu horren bila.